Berretxikoa da buzoia, ia bat izo ordua. Eta zer jartzen du da buzoia? Behar dan? Hor krokiza. Hori da? Nidea? Goian. Baina hori daude, gaixotuta daude. Hor, bai? Euskal Herriko Ituak lehenago azten dira, bago erro bat egiteko behar dira 100 urte. Indarra gartzeko ondo zeneko zaudea. Abai, animaliren batena izango da. Ze animal ikusi ditugu? Asto, bare. ¿Está? Belarra jaten dute, bat. Ez. Igual kendu mot... Segi aurrera. Heldu makilla. Es que hortikan ere daukizte bidea. Venga, sigue aurrera. San Pedro. Hori da. Hola, San Pedro. Bai. Begira ze gozua. Bueno, Usain... Zemuz pasatu duzu moru? Ondo. Eta orain nola goaz? Batera. Zer ondo, guazen txapeldunak? Gota! Ez gota! Bat!
Kaixo. Kaixo. Nora goaz orain? Eskolara. Goazen ba! Hala. Hori da, oso ondo.